era esnatu zuen. Batean bol, hasi zenean kafe uzana ez aritzeko zudura estali zuen Loinazek eta lokatu zen berriro. Baina Loinazek loak ez zuen luzaroa iraun. Zurgailua martxan jarri baitzuen bere amak. Loinaz orduan egarri zela konturatu zen eta bere amak hori ere nabaritu zuen. Nobait erabaki bat. Limoi ur eraman ziorako mezanotxera. Loinazek purrutan esan zuen limoi ura urru eta ahoa tapatu zuen. Mantzarekin bilia berriz ez lehortzeko. Lo kuluxka egin zuen Loinazek. Ez zuen oso